Rico Janaria Bañolea. Guni kenaia nari maialen aner eta ni ametkara. Eta gurekin ziurrez dira barrea eta algara. Beno, eta astea goaz. Lehenengo literatur txokoarekin hasiko gara. Aurrera korapiloa. Okerrak adarrak akerrak ditu. Urrengoa. Xaxiko xaguak isatxik gabeko sugea zen. Urrengoa. Patxik gutxi txoko txiki txukuna txakurrari itxi. Urrengoa. Marmarrean amamaren katua. Mermerrean kutsapeko sagua. Mirmirrean ukuiuko astoa, mirmurrean gambalako usoa. Urrengoa! Abele gualabalu, balabele bila. Urrengoa! Katua takatakato, katokia kito. Eldurak lan direnean, nire mendien artean, eguzkia telo. Atze kaldean da ateratzeko beldur da beldure zenikoa. Oi ama, zein zaiak diren? Ongi ikasi arte dena da zaia. Orduan eskerrak datorren abesti ongi ikasi dugun. Goazen bada bestera. Bai, ea ez dugun desafinatzen. Zorotan beleren arratsalde honetan kantatzen saiatuko gara. Bat, bi eta hiru. Dezagun kantatzen. Aizue, eta entzun aldituzue zizurkilgo azken albisteak. Zein albiste? Nik ez dut ezer entzun. Zein albiste izango dira ba? Gaurko albisteroak? Aurrera albisteroak beraz.
Gozarregi plazan, txerri egalari bat zebilen bueltaka. Gizonazko bati kaka burutik behera egin dio. Atzo lauankako arrain bat oinez eskolara iristen ikusi genuen eta hitz egiten hasi zen. Kaixo lagunok esan eta matematiketako liburua atera zuen. Errepidetik ziola Doraemonen poltsa magiko atera eta erraldoi bat bihurtu zen. Beno, zuek zeharo pitzatuta zaudete, hau marka. Batxorakeriak esaten hasita zerratik ez ditugu txiste batzuek kontatzen? Hori, guazen txisteak kontatzera! Lehenengo txistea! Jaimitoren amak esan zion Jaimitori. Bokatan ozilarekin jarri, kotxe xaboiarekin garbitu, oiasko alabean sartu eta umea xeskal lotaratu. Jaimitok kotxean ozila garbitu zuen, bokatari xaboia jarri zion, oiasko xeaskan lotaratu zuen eta umea labean sartu zuen. Ondoren ama etorri eta esan zion Jaimitori. Kaixo Jaimito, ondo? Oiasko alo gabela. Bigarren txistea. Ama, zuk zigortuko altzenuke ezer egin ez duen ume bat? Zigortu zergatik ez horixe. Eskerrak horrela lasai esan ahalko dizut ez dela etxeko lanak egin. Irugaren txistea. Ama, ikusi aldet. Ikusi aldezaket telebista? Bai, baina piztu ez. Laugarren txistea! Aita, egian da hildako luze eta gogor geratzen direla. Bai, seme, bai, hildakoak luze eta gogor gelditzen dira. Aiene, nire pitilina hilda orduan. Bosgaren txistea! Ez bukatu direla! Orain, bukatzeko otainoko txikien txanda da. Bai, lau urteko ek kanta eder bat prestatu digute. Ea zein den entzun dezagun arretaz. Beste bat kantatuko dugu. Gura ere, gura, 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 g
eta txikien saiedurarekin gaurkoz bukatu dugu. Ez da egia izango. Hain azkar? Bai, hain azkar. Ongi esanak ongi bet eta gaizki esanak barkatu. Agur, agur, agur!